Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ostatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zautsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Erruki zatizkigu jauna eta handitu gure sinismena. Sinismen horrek Domingo Erretizia eta Miguel Auzaraza eta adiskide martiri santuei odola isurtzeraino aitortu zutelako ospea eman ziren bezala, guri ere fede horretan azkeneraino iraunez santutasuna iritsi bezaigula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrek bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Zakarias profetaren liburutik. Honela dio diren guztien jaunak, etorriko dira oraindik herriak, eta hiri handietako semeak, eta hiri batekoak eta bestekoak elkarregana joan, eta esango duten. Goazen jaunari laguntza eskatzera, eta diren guztien jaunaren bila. Ni ere banoa zurekin, eta herri asko, eta herrialde asko etorriko dira Jerusalema diren guztien jaunaren bila, eta jaunaren laguntza eske. Honela dio diren guztien jaunak, egun haietan hizkuntza eta herri guztietako 10 gizonek eutsiko diote judutar bati soinekoaren atzetik, eta esango, zuekin goaz gu ere, jangoikoa zuekin dagoela entzun dugu eta jaunak esana. Erantzun salmoa, jangoikoa gurekin dago. Jangoikoa gurekin dago. Berak du menti santuan oinarritu, eta jaunak Siongo ateak ditu maiteago, Jakoben etxola guztiak baino. Jangoikoa gurekin dago. Zutaz ospetsukin mintzo dira, jainkoaren hiria. Jainkoa jauna zuekin. Jesu Kristoen Evangelioan San Lukasen liburutik. Jesusek zerura jasoa izateko garaia hurbiltzen ari zelarik, Jerusalemeko bidea hartu zuen adore handiz, eta mandatariak bidali zituen aurretik. Bide zihoazela, Samariako auzo batean sartu ziren ostatua prestatzera, baina ez zioten ostaturik eman Jerusalema zihoalako. Santiago eta Joan ikasleek hori ikusita esan zioten, jauna, nahi baduzu esango dugu, zerutik sua jaitsi dadila eta erregitzala. Jesusek itzuririk haserre egin zien esanez, ez dakizue nolako espirituarenak zeraten, gizonaren semea ez baita etorri gizakiak galtzera, salbatzera baizik, eta beste auzo batera joan ziren, jaunak esana. Gaurko Evangelioan entzun dugu nola esan zioten Santiagok eta Joanek Jesusi toki batean gaizki hartu zituztelako, eskatu aitari sua bihar bezala zerutik denak kiskali ditzan. Eta Jesus haserretu zen eta esan zien ez zutela deuse entenditu ordurarte. Hoi Izak gizonaren semea ez zela etorri gizakiak galtzera, salbatzera bizi. Eta horregatik halako izen egia jarri ziren Santiagori eta Joani, Boanerges, trumoiaren semeak, sutsuak zirelako. Erdi honetan, baino nahizu haiek ikastea, haiek ulertzea, kristautasuna, ez daitekela modu hortan inposatu edo modu
dezakegula jokatu. Eta gaurkoan bi santu euskaldun ari gera ospatzen, beste zenbait lagun martirirekin batera, bi Gipuzkoar, Domingo Erkizia eta Miguel Aozarazar. Bik Japonen Nagasaki martiri izituzten 17. mendean. Pentsatu behar dugu, Japonera Jesukristoren fedea akaso lehenagotik bakarren bat aiatuko zen, baina hola ezaguna modu sistematikoan evangelioa zabaltzera joan zen horrenekoa gure Francisco Xavier izan duzela. Gero, hasieran ematen zuen indar handia hartu zula, baina bertako enperadorek kontrako iritzia hartu eta ikaragarrizko persekuzioa martxan jarri zuten kristautasunaren kontra. Akaso, historian egondan bortitzen ez bada, bortitzenetako bat izango da Japonen egon duzena. Ez zuten erabat desagertaraztea lortu, baina bai ikaragarrizko minoria txiki bat beste ditetzen genitu Japonen. Eta jakina, europear, fraile eta apez guztik despatxatu harrapatzen zituztenak hil eta ez zuten inondik ere apezek eta bertara sartzen uzten. Bakarra, aiatzen ziren misionarik egin da zuten modu klandestinoan eta hola. Hala ere, 19. mendean, berriz ere Japongo arteak eta zabaldu zirelarik, aiatu zirelarik beste misionari gari batzuk hartu zituzten komunidade txiki horiek mendeetan eta apezik gabe fedea gurasoetatik seme alabetara transmititu izan zutenak. Komunidade txiki batzuk ziren oso egoera esan genezake eskasean, baina fedeari utzi zioten mende guzti horietan. Eta 17. mendea oso gogorra izan zen Japonen. Lehen esan dedan bezala izugarrizko persekuzioa egon duzan kristauen kontra. Eta hiltzen zituzten, baina izugarrizko torturak eragin ondoren. Beti aukera ematen zieten, Santo Kristo bat edo Jesusen irudi bat zapaltzen baldin bazuten, hau da, fedea ukatuz bezala, eta fedea alde batera uzten bazuten, kristautasunari uko egiten bazioten, libre uzten zituzten. Eta bestela, torturak eragiten zizkieten hilarte. Badago pelikula bat, oso interesgarria, errealitate honetaz, eta bertan agertzen da, nola, asko, ulergarrian bezala, uko egiten zioten fedeari, izugarrizko tortura horiek ezin jasanez. Baina, beste asko, ordea, eutsi egin zioten. Eta horien artean ditugu Domingo Erkizia eta Miguel Aozarazar. Biak Dominikoak ziren, Domingotarrak. Eta hemendik joan ziren Filipinasena aurrera. Filipinasen dukitzen zituztena, provintzioak dukitzen zuten Dominikoena, eta handik Japonera. Domingo Erkiziak 10 urte eman zituen misionari klandestino bezala. Meza ematen zuten izkutuan, bizitzeko eta kogaztuno eta izkutatua egoten zen, eta hola eman zituen 10 urte. Kristau batek salatu zuen arte. Askotan salatzen bazituzten, dirua ematen zieten, rekonpensaren azkuta, batek salatu egin zuen. Orduan hartu eta torturatu zuten hango fosa batzutan. Buruz bera, kakaz betetako putzu batean burua sartu, eta gora eta bera egitzen zituzten, eta bera itota egin. Eta Miguel Aozarazar denbora gutxiago eman zuen Japonen. Aiatu zen, baita ere, Filipinasetik, baina aiatu eta 2 hilabetetara harrapatu zuten. Berarekin gehiago saiatu ziren, eta izugarrizko imaginatu daitezken tortura guztiak egin zizkioten. Zean, azkazan eta behatzen arten burnik sartu, ikaragarrizko, hankaz talabatu, ikaragarrizko torturak egin zizkioten, baita ere, fosaren tortura, burua, betetako putzu masatuz, ikaragarrizko ura edanaraziz kasi behartu arte, ikaragarrizko torturak egin zizkioten. Baita ere eraman zioten beste apez bat,
berak fedea utzi zuela, uko egin ziona fedeari, ea konbentzitzen zuen. Baina Miguel Ahozaraza oinatiarrak kiamizko fedea zeukan, jangoikoak halako doai berezi hori eman zion, eta hilarte eutsi zion Nagasakin. Haiekin batera beste 14 zituzten egun hartan. Gaurko egun honetan batez ere gogoan hartzen dugu haien ahuleziak gu bezalako gizakiak bain ziren jangoikoak bere indarra nolabait ere adierazi zuela eta bestetik ere ikaragarrizko fedea agertu zutela mundun diren tortura guztien artean ere fedeari eutsiz. Gero, 20. mendean kanonizatuak izango dira, eta ez dira San Ignacio eta San Francisco eta bezin ezagunak, baina baita ere gure inguruko gisatu dira, Errezigoa eta Oñatikoa. Eskatzen dugu bada, haiei guri ere eman dezaigutela fedearekiko maitasun sako bat, haienaren txikera pixka bat izan dezakora gure. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan bereziki munduan zehar kristauak persegitzen dituzten guztien alde. Arki dezatela, egia ezagutu dezatela, maitasuna topo egin dezatela jangoikoarekin, eskadezaileko jaunari. Eta gure irakoen alde, gaurko bezasantua bereziki gogoan hartuko ditugu Ramon Aientza, Asuntzio Sala eta Jose Miguel Zabaleta. Jaunak ere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskadezaileko jaunari. Entzun aitama bihotzez egiten dizkizun eskariak Jesucristo gure jaunak bitartez.
berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Artza zuen eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza da zuentzat emango dena. Afaloan berdina izaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kalizata itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odolekari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik aurka zure semeak heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamearen kalizat, eskaintzen bizkizutu zuri eskerrak emanez, aldarean zure saintzari onartu dituzulako. Eta apainik eskatzen zugu Kristoren gorputzodunak hartzen dugunok, Espiritu Santuak bat egin behitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabalurik dagoen zure izan, eramazun maitasun zora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzagarekin eta izbizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxarokenean matinen gure segileak eta hildako guztiak berezedin, Ramona Iantza, Asuntzion Sala, Jose Miguel Zabaleta, eta hildako guztiak arritzazun zure aurpegiaren aritan. Errotizatu ziogu horrek, guztiok betiko bizitza etxerezagun, jangoikoaren ama Maria Doatxuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizatu guztietan, zure aniskide izan diren santuekin, haiekin batean gure eskentzaren, Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honek bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jangoiko alduztidun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, ditur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zena, santuak izaten zure izena, etorren zure errentuan, egin deniz zure nahiak zeruak zezela horrean, eman gaur egunotako guia, markatu gure ezak, guk ere gure zorunei markatzen dituzeo, eta ez duten tabuletan, baina atera gehiago zure izetik. Atera gehiago zutrogunak, gaitz guztietatik ebai duzu bakea gure egunotan, zure errugiaren eskartakikotik garren bizi daitezen, eta estuan eta sendo, betiko zorionaren itxarokenean, Jesu Kristo gure salbatzailean, noiz etoriko den zaito dela. Jesu Kristo gure jauna zure esamada apostoluek bakea duzen dizuet bere bakea ematen. Begira zure egizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, eman jozu egizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, bai zure bakea ekarri. Jangoikoaren hildotxa, zuk entzen dezugun pekatua, jangoikoaren hildotxa, zuk entzen dezugun pekatua, jangoikoaren hildotxa, zuk entzen dezugun pekatua, Una hemen jangoikoaren hildotxa, una munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mailan dituak. Noiz naiz, Dios, txikitzeko,
egin dezagun otoituz. Zure seme bakarraren gorputzu dolez, janaritu gaituzu jauna, Domingo Errekizia, Miguel Auzabazar eta Lagun Martini Santuen egun honetan. Emaiguzu, maitasun sendo zugan ireupean, zuganik bizitzea eta zuganak joatea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berenka zaitzatela jainko guztia duna gaita eta semeak eta Espiritu Santua, zoazte